And we won't run, and we won't run, and we won't run. And in the winter night sky, ships are sailing, looking down on these bright blue city lights. And they won't wait, and they won't wait. We're here to stay. Howling ghosts, they reappear in mountains that are stacked with fear. But you're a king and all my life. Seri joa da toki hau. Opa, kaixo. Hola. Kaixo. Es que, bueno, a ver, pixkarra lua esplikatzeko baino, autokara hona gentozen, radi jue saltazaigu eta atxukarro atori bergeinela esan digu. Eta, claro, justu gabiltz programa baten, bueno, sarie, pista mateigu, aurrekue kontoren guen datornana, eta, bueno, atxukarro atori ga, osondo jakin gabe, zerta eta nuara torrian. Zer da, hau? Zer toki da, hau? Atxukarro neurozientzialari bat zen. Orduan hemen egin dugu neurozientziako zentro bat, bere orean, eta ba, egin zen neurozientzia zentro hau, ba, Euskal Herriko neurozientzialari guztiek erreferentzia moduan izateko leku hau, eta ba, kolaborazioak ezartzeko, eta ba, elkarrekin lanean aritzeko. Zer daka honek zerikusia komunikaziakin edo saretziakin? Burmuina eta bizkarmuina ikasten dugu, orduan azken finean ba, neuronak eta burmuinen dauden beste zelula batzuk, glia zelulak ikasten ditugu. Hauek beti sareak ezartzen dituzte beraien artean, eta neuronen arteko komunikazioa ezinbestekoa da ba, gure komunikaziorako ere. Eta adibidez eiza deskubritzen. Ba, hemen ikasten dugu batez ere, burmuinean gertatzen diren gauzak egoera osasuntzuetan eta gaixotasunetan. Aha. Orduan, gu daukagun ikuspuntua da pixka bat hori ikastea gaixotasunetan agertzen diren aldaerak ba, terapiak bilatzeko. Eta adibidez gaixotasun... Eta adibidez Alzheimerra da nokia zagutzen duguna, hor daudere komunikazio akatsak, hor dan hori da burmuinaren leku spezifiko batean ere ematen direlako gaitzak, eta olako gauzak ikasten ditugu ere hemen. Ah, behitu. Eta, claro, beti esatea, burmuinan parte txiki-txiki bat bakarrik erabiltze deu gizakiak, ez da dao, ez da gizen bat portziento, ez da nahi erabiltzen eta ez dakiguna. Hori hola da, edo mito bat da? Ez, hori mito bat da. Ah, bai? Bai, mito bat da. Ai, ze pena. Ez, gertatzen dena da, ba, gure burmuinan ditugula neurona pilo bat, biloika. Ja. Ezaten da askotan ditugun neurona kopurua, gizakiok direla unibertsuan dauden izarren kopuru berdina edo antzekoa. Gauza da, neurona guzti hauek ez daudela funtzionatzen denbora berdinean eta ez daudela konektatutak danak. Aha. Orduan, gakoa da konexio berriak eratzea eta neurona hauek aktibatzea eta piztea. Erikatan ere neuronak konektatzea behaien artean ere bai? Ba, ez fizikoki, baino eman daiteke reakzio bat, deitzen dela izpilu reakzioa, eta hau da, izpilu neuronei esker, ez dakite entzun duzue honi buruz. Ne baina esatezela zerbait uste entzun da, baina baino sakondu. Neurona hauek deskubritu ziren tximinoetan. Ikusi zen, tximino batek hartzen zuenan objektu bat, ba, neurona batzuk pizten zirela bere burmuinean. Baina ikusi zen ere, tximino batek ikusten zuenean beste tximino batek gauza bat hartzen, ikusten ari zen tximino horretan ere neuronak pizten zirela, neurona berdinak. Orduan, ez da beharrezkoa zuk zeozer egitea neurona batzuk pizteko, baizik eta beste pertsona batengan ikusten duzunean akzio hori, ba zure burmuinan ere pizten dira. Eta hori beti da zure bezalako norbait errekonozitzen duzunean. Hau da, tximinoen artean gertatzen da eta gizakien artean ere. Orduan, empatiaren hildotik doa hau. Ezta? Orduan, horregatik zuk ikusten duzunean norbaitek negar egiten, basunola baitere triste sentitzen zara. Zure burmuinean ere pizten direlako
negarregitearen neuronak, edorako zeo zer postasunarekin berdin. Orduan, konpartitzen ditugu emozioak, empatia honi esker, eta hori da ditugulako neurona espezializatu batzuk, ispilu neuronak deitzen direnak, eta imitatzearen funtzio hau egiten dute. Orduan, hau supergarrantzitua izan da, adibidez, kulturaren transmisiorako. Orduan, gizakietan, hau izan da ezinbestekoa, ba gauden lekura heltzeko eta dakigun guztia jakiteko. Zerbait egin daiteke bai neurona hoiek ez hiltzeko hain azkar, eta gero baitare behaien arteko saretze hori, zeleno esan dezu, ez? Zenbat eta neurona gehiago pizteian, orduan da kapatzidade gehiago dakazu. Badaude ariketak edo, badaude gauzak edo, badaude trukuak ezakit, osea... Bueno, noski, burmuina aktibo mantentzea oso garrantzitsua da, ja. Orduan, ba, gauza berriak ikastea, bai musika ikastea, edo irakurtzea, kirola egitea, ere, ze kirola egiteko, edo dantza egiteko, gure giharrak mugitzeko, burmuinak ere eman behar ditu orden horiek. Orduan, ezinbestekoa da, gure burmuina aktiboa mantentzea. Yeah. Ezin dugu ekiditu guzti zeriotza gertatzea, baino hori atzeratzea edo gutxitzea, bai, egin dezakegu. Gero zizitzen dira, adibidez, ez dakiten zuen duzuen, sustantzia psikoaktiboen inguruan, askotan jendea bezaten du... Aberedika, igual behar. Igual, sustantzia psikoaktiboen horiztik zuzonatzen. Adibidez, jende asko kezaten du, ba, LSD bezalako sustantzia kartzerakoan, jendeak nabaritzen duela, unibertso guztiaren parte dela, ezta? Dena dela, unibertso osoa dela baten parte, eta pertsona ere dela guztiaren parte. Azkenean, sustantzia hauek egiten dutela da, normalean ditugun neuronak gehiago piztea. Osea, normalean baldin baditugu sare batzuk eraikita, sustantzia hauek sare gehiago eraikitzen dituzte. Claro. Naiz eta momentu konkretu batean izan. Orduan, horrek ematen digu konektibitate hori, bai? Gure kanpora ere eramaten dugu konektibitate hori. Orduan, badaude ere ikerkuntza asko badaude honetatik. Aizu, bai. Igual, ¿Telepatía? Telepatía. ¡Qué fuerte! Vale, vale. Es que, au, Hortagiño, se. Bai. Bai. Erisa Merrum. Baia, bueno, etorkizunea beira, nola ikustean gara gaitezkela, edo... A ber, telepatiarena zaila da konektatzea burmuinak erdian daukagunean utxune bat neuronarik gabe. Orduan, berez fizikoki ezin da esan telepatia existitu daitekela holan, ez da? Baino egia da, azken finean, telepatia zer da, ba, empatia. Empatia hori duzunean, normalean telepatia momentu horiek lagunekin gertatzen zaizkigu gehiago, ez? Ez ezagunekin. Ba, hori da, konektatuta gaudelako nolabait, eta badakigula irakurtzen beste seinale batzuk, ez direnak berez ba hitzak edo mugimenduak, baizik eta badakizu nola sentituko den bera egoera batean. Eta iaia zu sentitu dezakezu gauza bera. Orduan, azken finean, hori da telepatia antzeko bat, eta zer da ba, empatia hori. Ba, betu, evoluzioa empatia baldin bada, empatiko izatia, hori ez da gauza, hori gauza ederra litzateke, ez? Hori da, kolaborazioa eta sareak egitea, azkenean. Ze politia. Dawn is coming, open your eyes. Look into the sun as a new day's rise.